Barkau. Arratzalde ondanoi eta ongi etorri udal osoko ohiko bilkura honta. Eta gaurko lanzerrendan lehenengo punto bezala daukeu, aurreko bilkurako aktaren onespena hala badagokio. Oker espaldimana uztailak 23 eduki genduen azkeneko udal batza, udal ohiko bilkura, ezoiko izentzanare, aztebete aurratu gendulako, baino, ez dakit, batematek aktie bialdu zatzute, audio akti ere bai, zehose bai izateko, onartuta emate dugu orduan. Biharrengo puntu daukeu, Azkoitiko udalaren jabetzako den 3.311 finkaren izaera juridikoa aldatzeko akordioa. Haure udalbatza bertan, abuztua uztailak 23ko udalbatzan enginon lehenengo tramitie honi, dakizuten bezala finka hau, 3.311 finka hau, Inazio Iriarte margolarian emezazpin daun finka bat da, udal finka bat, eta, etxepiek igogailue jarri berdulako, finka horren puzketa bat berdu. Orduan guk etxepiei puzketa hori saldua lizeteko, lehenengo izaera juridiko aldau erginon finka honi. Orduan izaera publikotiken ondare izaera pasatzie izango litzeke. Lehenengo tramitie inginon, esan detan bezala, uztailin, jendaurri neon da, ez da inungo alegazioik eta ezerreon, orduan behin betiko izaera hori aldatzie pleno honi dagokixo. Honen ingurun, ez dakit, batematek zoz ezateko baldin mauke, Janire, ez Jose Joaquin? Ez nigu, errepikatzea zeu esan dugu eta hoxe nagoen ezateko neuke, oseak ez. Bale, eskarrik asko. Nazier? Ez guk, bai ez guk. Bale, orduan bozketa jarriko deu, aldeko bozka, aho batez, onartuta. Bale. Hirugarrengo puntu daukeu, udal langileen ordaintzarien 0,5%ko igoera gehigarria onestea 2024ko urtarrilaren batetik aurrea. Hemen dakizuten bezala, udal soldatak igo alizeteko estatuen menpe gaude, kasu hontan, BHek aurrekontutan, bestela BHek kontseilun hartzetuen erabakixen menpe gaude, eta azkeneko 2 urtetan ohiku izen da urteko igoera bat zehaztie eta gero beste pare bat igoera eotie OKP-isek zerreiteun, o produkto gordinek zeiteun, olako erabaki batzun menpe eotie. Eta 2024ko igoera bat pendiente zeuen ondik, eta uztailin hartu zan akordizue aplikatzeko hori, eta uztailin ja nahiko berandu zan plenoa ekarri alizeteko, teknikokin itzeintzan, eta erabaki zan iraileko plenoa ekarriko gendula, kontu neukite 2024ko urtarrian batetik aurreako atzaira gine eukikoula. Orduan, atzerapena paukoie, eta 2024ko soldatake langileenak 0,5 honekin, igoera honekin egingoie. Ez dakit honen ingurun, zehoz ezateko daun, Janire, ez Jose Joaquin, bai? Guk lehen argila, gaur hemen udal teknikaxen soldatie, teknikaxen abagarrik ez, bestelako langilekin are bai, eta baite politikun soldati nigo erie bozkako deula. Eta, agintaldi hasieran esan genuen bezala, Azkoitia baitik eskatzen genuen zinegotxien soldati euneko hoxe geizti lortu zen, baina, alkatin da euneko bosta bajauzan bagarrik. Eta guri bai orduan da bai oin alkatin soldati geixe izku iruitzezigun, eta iruitzezaku, eta udaleko langilekin ondik isotzen digu. Gure iritzixe, azkeneko isoeran garbi azaldu gendun, eta berrize galdera eguela nahi dixo besti iluzau. Ia politikun soldatie aparte bozkatzeko prest altzaudeten. Bestela, politikai baten soldatie neurriz kanpo hola iruditzakulago eta berrize isotzen digulago. Eta, gaur hasten niongo gehala, eta hori bai, bestin iretzixe jakikin ego gendukela, aurrea eman berreko pausuk erabakitzen guteko. Eskarrik asko, Jose Joaquin. Azier, zehoz ezateko? Bai. Bai.
Ez, bueno, okerrez banaiz, antzeko igoera batin baita aurreko urtin, uste zala baita, esan genuen Estatu Espainiarreko igoera baremua kontutan hartu baino Euskal Sindikatuek egiteben aldarrikapenagin bat egiteula guke, eta irutzezagula Euskal Autonomia Erkidegun ipini berreko baremun arabera aplikau berko litzezkela. Hori izan da, bestela igoerekin adoz gau. Eta itzen bat Bain, nik galdera bat, unairi teknikoki. Unain, nik ulertute dauketenan arabera, udaleko langile politikun soldatak automatikoki berritzeie Eusko Jaurlaritzako zuzendaxen soldatak aktualizatzen denin. Beraz, gaur, udal langileen soldata bakarri bozkoko jau. Eskarrik asko iraitz, nego xenihun ezatea, eta usted azkeneko igoerane pleno hontan berdine esan nula. Gaur bozkatzeana da bakarrik langileen soldatan igoerie. Politikun soldatan igoerie ez da hoi irizpen hontan. Eta hori lehene esan nula ustet, eta bestela hemeroteka junberko nitzeke. Zeatik ez da aurtengo agintaldi hontan, udal osaketa engendunin, eta udal osaketa hortan, udal hautetxixen soldatak eta aurreikusi zienien, bertan onartu zalako gehigarri bat, nun jartze gendun, Eusko Jaurlaritzako soldatak eguneratze zienien, automatikoki politikasenake automatikoki eningo zila. Orduan, nik ez dakit ez dut betu gurie isota da hon, ez da hon, dakitena da nik uste hemen gukin batea aplikatze jubela, baina ez dauke ze ikusirik hemen gukin batea aplikau ez. Nik uste uztailin pasauzala Jaurlaritzatiken igoerie, eta uztailin ja gure soldatak eguneratzeko morun egongo litzezkela politikasenak. Orduan, gaur dator irizpen hontan bakarrik langilina. Orduan, bestie da nahaztie. Nahaztie, zeren beste erabaki baten dao hartute Jaurlaritzanakukin batea jungoala. Orduan, gaur langilina bakarrik ekarrike, bestiatiken hemen azten itzie, bueno, hori ja bakoitzek ikusteun zein dan. Baina hemen, politikasena ez da ho ezerre. Nik uste iraitzek unairi indizon bezalaxe galderie. Bai, Jose Joaquin. Bai. Hori gana, esplikau duzun dana nik uste, ondo esplikau duzula, eta niko alaxea hauketen diute. Eindikena da, aldau, bestina isotzeanin, guri ez isotzi automatikoki, hori guk aukera uleikeu aldatzie, automatikoki, oez, nik uste. Eta hori da, nik nahi detena aldau, baino, beste batzun oniritzekin, o beste batzun babesakin. Ni horraniko, hori nahi nun esplikau. Nik ezadetena da, aizeala langilin soldatie iso erie kondizionatzen politikukin zeiteanak, porque gauze batek bestikin ez daukeze ikusirik. Bat hartute dao bere garaxen erabakixe. Orduan, erabaki hori aldau eraldan oestan aldau ber, hori gauze bada. Baina gaur ona langilin igoeri bakarrik ekarri dugu. Orduan, eta hemen azteniu beste hori aldatzien nahi dalako. Langilin igoerie, aizea kondizionatzen, politikasen igoeraik eongo aldan ala ez dan, niko lau lertzet. Baina, bueno, hau esan da, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, abstentzioa, kontrakoik ez dao, Unai emaitza. Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta PSE. Abstentzioa askoitia gaiz. Beraz, onartuta. Eskarrik asko, Unai. Bueno, pasatzegea laugarrengo puntue. Kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko bigarren zenbakidun espedientearen onespena. Da hemen, barkako izute, baina neure ordenadori ez dabil, eta dokumentu hemen dauket. Eta, bueno, dakarreu, bigarren kreditu gehigarrixe, esango dugu. Eta kreditu gehigarrixe, askotan esan detan bezala, da, gerakine ibilite, partida berrixek jartzie, eo dauden partidai diru getxo sartzie. Gaurkun dakarreuna, da, 1.150.000 eta 200.000 euroko kreditu gehigarri bat. Eta hor, desente partida dauzkeu ikutzeiteunak. Alde batetik dauzkeu lehen zeuden partidak eta gehitzien nahi diteunak, gexen bat eraikin azkon konserbazioako eta mantenureko partidak, urtin zierrein dien gaztuekin
ikustealako urti bukatzeako ez dalako aiauko, eta hor dauzkeu, esango deu, udal eraikinak zainduta gordetzea pixket orokorra daukeuna, San Juan futbol zelaikue, pilota lekun mantenue, bastartxokue, gaztaneneakue, intxaustikue, kulturretxekue eta ikastolinak. Partide hoxe da nahi, lehen zeuden nahi, beste kantidade batzuk isotzeizkou. Bestalde dauzkeu bate, lehen existitze zeben partidak eta pixke gehitzeiteunak, adikzizun prebentzisoko azkoitiko ikastetxetan etxean lana, zerbitzu hortan aldaketa bate onda, modifikazio bate onda, eta modifikazio horrek, 3.600 gehigarri bat eskatzeu, eta hori da jartze deuna. Katun kolonixetane kontroleakore 3.000 euroko gehigarri bat jartze deu, urtie bukatzeako ikuste deulako etzakula jauko horrekin, eta eskola agenda 30-marreakore 12.600 euro jartzeteu, eta hau gexen bat da, bain tokatzezakulako kontratazioitie, eta ikasturtie eta urtie eta urte naturalan arteko desfase hori egokitzeko. Oinetxe deun kontratazioe 2025 eta 6 ikasturteako da, eta jartzeteun 12.600 euro hauekin, ikasturte hortako kontratazio danako partidie oin jartze dugu. Ez dugu jartzen bakarrik aurtengo partie, baizik eta kurso orzoako berko gendukena jartze dugu. Hoxe danak guztire emate be, 103.000 eta 200 euro. Eta bestalde dauzkeu, inbertsizotako partida batzuk jartzeteu. Alde bateti daukeu, aurtengo aurrekontutan jarri gendun, aurrezkolako berdegunie eiteko 1.000 euro jarri genitun aurrekontun aurten, eta, proiektu hori 2020 zauen einde, proiektu onartute, baino eindeu egunerau, urte batzu pasau dilako. Eta ikusi da, 1.000 eurokin ezakula iatzen. 150.000 euro berditeula, beraz, 50.000 euro gexo jartzi aurre ikuste deu. Gero bestalde dauzkeu, ezkeitan partidie, eta ibilgailu elektrikozako kargapuntuk ipintzeko partidie eta eguzki plakak ikastolan jartzeko partidak. Partida hoxek 2008ko aurrekontun jarri genitun eta 2008a txertau inditeu. Arazo batzuk tarteko, ondikene ejekutatzeke dauzkeu, eta oin ikusteana da, oin ejekutatzen azte magea, egzan berdeu proiektuk ise bukaute daudela, eta lizitazioa ateatzeko prest dauzkeula 3 proiektu hauek, oin ateatzen maldi mateu, nola ez gehan nahiauko bukatzea 2008-en, 2008ko partidi ezin deu ibili. Beraz, partida berrixe jartzeteu, oin hazi eta 2006-in bukatzen maldi mateu, inongo arazoik ez eukitzeko. Orduan, horrezan detan bezala daukeu ezkei parka 205.000 eurokin, eguzki plakak ikastolan jartzeko 12.000 euro jartzeteu, berez proiektue ise 115.000 euro da, baino hemen ebek ise 80.000 euroko dirulaguntzi eman diu, beraz 12 jarrite hori lizitatzeko morune ongo ginen. Ibilgailu elektrikuntzat kargapuntuk ipintzeko beste 140.000 euro jartzeteu, hemen esan berdana da 2008tik 65.000 euro zatoztela, eta oin 140 jartzeteu proiektu egin dadolako eta herriko 4 puntu desberdinetan kargagailu jartzeko eta horrek berdun obra zibile iteko eta proiektu egin da eta zenbak isekata die eta 140.000 euro die eta hori jartze deu. Eta gero bestalde dauzkeu proiektu berri batzuntzako partidak jartzeteunak. Eta alde bateti daukeu. Ipintzan irisgarritasun lanak etxeko, hor bertan ipintzakun eskaera bat dao 2 blokin artien espaloiek dauzkebe, baina espaloi hosek aldemenetatiken lotzeke daude. Orduan, lotu alizeteko eta irisgarrixo izeteko bueltie, etxe bueltie, kaminoa ertetzeke, hor lan hosek etxeko 50.000 euro jartzeteu. Dakizuten bezala bate, ikastolako patixue eraberritzeko ikastolikin behorrekin elkarlanin proiektu bat landu deu, eta proiektu hori, 3 fazetan banau deu, Jaurlaritzakin hitzarmen bat sinatzeko daukeu, lehenengo fazin 160 finantziauko jubena, eta guk oinamen diferentzixe jartze deu, 150.000 euro,
eta proiektu bukatzen nahi gea, eta gure intentzio izango litzeke aurten behintzet hori lizitatzea ateatzie proiektu hori. Bestalde, gelditzezat bate, txerloien komunek eta aldagelak etxeko, batiz bat, tenizeko aldagelatxo bat, dutxatzo batzuk etxie, eta gero komuneia ipiniko genuna izango litzeke komun publiko bat, nun bai irizgarrixe, nun kanpofueletik akzesu eukiko nukela eta kaletike akzesu eukiko lukena eta bi funtziontzat balixoko lukena. Horren proiektu egin dao eta 115.000 euro die eta partide hori ere jarrike deu. Berrixe jartze deu bate lantaldintzat ibilgailu bat, pick-up estiloko brigadientzako kotxe bat erostia aurre ikuste deu eta hortako 50.000 euro jartze deu. Eta, ahaztu zat lehen esatie, komun publikuke herrixen jartzeko hor ipintzan eta bastartxo aurrien komun publiku jartzeko, burun bagen eusken punto hosek, zenbakisek atadikeu hor jartzik, bai obra zibileiki eta bai komune jartzik ze zenbaki eukiko lituzken, horrako partidie 2008-tiken eta bostea txertau deu, baina gutxitxo zeuen, eta gaina esandetan bezala partide horrek ez liuke balixoko oinazteko honekin, eta bi komun hosek jartzeko 215.000 euroko partide bat jartzie proposatzea. Orduan, guztire inbertsizotako 1.000.000 bat eta 27.000 euro izango litzeke, eta hau da, hona dakarreun, gaurko kreditu aldaketia. Honen aurrin, zehoz izateko, bai, Janire? Bai, guri kreditu gehigarri ontako partida batzuk eta izkigu lehentasunezko iruditzen, eta uste dugu badaudela beste gai da proiektu garrantzitsuok, eta horretik azten ningo gea. Eskerrik asko, Janire. Jose Joaquin? Gu dirue nun gaztauko handa betxute geho, esan partida asko udalan egin beharreko dila irutxizagula, zagu esan dezun bezala eraikin mantenue eta konserbaizue eta holako. Eta horraz gain, beste partida askotane gure adostasune lehenore azaldu izan deula. Eskei parka eta ikastolako euski plakak eta patixue eta hoxek adibidez zela jartzeko. Eta nadala, bakizuekuk guri garrantzitzu iruditzea izkun beste 3 partidako kreditu aldaketa bat proposau gendula. Herritarren parte hartzi indertzekue eta herriko lokalan azterketa bat etxeko, bai herriko taldik bere lana ondo etxeko eta ekakuk esateko, eta baite egoitzako hango multzo bat entze eta herrire bagatzeko. Eta, gure 40.000 euro guzan, guk aurkeztuteko kreditu aldaketia, gaur aurkeztu ez egin euskeri bat emateu, baina, zuek garbi azalduzen duten, ez zituztela hauek aurrekontu lehentasun bezala ikusten, baina, beste talde batekin kreditu aldaketa bezala espare, datorren aurrekontu behire jakin, oindik esperantza izteula galdu eta alegin bat eingo deula. Ez dut uste besteik espero zen dutenik. Baina, hemen gaur udal gobernu aurkeztuko berriz gure baietza emango iso, gurik ez ezik bestinak ondo irutsi zaizkunin, gure oniritzi emateko ez daulako inongo arazoik. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Bai. Asier? Bai. Kreditu gehigarri honen ingurun, esan, aspaldiko azken urtetako proposamena datuzkigula bueltaka, eta gure iritziz hemen agerin gelditzeana da udal gobernuk zailtasun handixea euskela, proposamenak eta ekimenak aurrea ateatzeko. Diru gehiago jarri behar deu, proiektuen kosti etengabe igotzea lako, baina baita ere udal honek zantzu zailtasun eta hitzaki ditulako beste alderdixekin adostutako proiektuk aurrea ateatzeko baita. Eta horrek erabitu baita askotan ikaste seka honditzea. Duela hilabete batzuk, udal aldizkari bat ateatzen duten, 2 urteko balantzi eginez, aldizkari kalitate honeko paperakin, koloretan, argazkiz beteta, eta herritar guztien diru erabiliz. Eta, marketing eta propaganda hortan nagusi bazanea, aldizkarixen agertzeien kreditu gehigarri hontan azaltzeien proiektu batzu zeuden baita. Ikastolako guzki plakak, ikastolako patio berritzea, skate parka, propaganda guzti horren gainetik, esan behar dugu, errealitati daula, eta errealitati da proiektu hauek gauzatzek ez egitze bela. Eta gu gure zehatiken, gogoratu nahi iso behar jotai, gobernatzen nahi dela gutxien guen,
eta propaganda eta autokonplazentzien gainetik oposizioekin hartuteko konpromisuk betetzeko eskatzi dugu. Agintaldia hasieran esan genuen, gu ez gatozela gobernu hau oztopatzea, ez da herritarrentzako garrantzitsuk eta beharrezko din proiektuko oztopatzeare, baina ez dugu onargarrixe ikusten beste alderrixekin erakusten jarreria. Eta zentzu horretan, proiektu hauek aurrea atatzea beharrezko ikuste dugu, proiektu geuk babestetulako batzu eta ikuste dugulako herritarrentzako interesgarri segila, baina bai esku emango dugu, bai esku kritikoa. Eskerrik asko. Bueno, banaka hasiko naiz. Janire eskertuko nuke jakitie zein iruitze zaitzun amendik ez diela lehenetxi berrekuk eta zein egon leiken lehenetxi aurreotik daudenak. Hemen batzuk esan dezu iruitze zaitzula ez dilain berrezkuk eta beste batzuk badaudela berrezku odinak. Nik usteet bulegokoatik irikite hoteiela, nahi daneako. Kreditu aldaketa aurkeztu genuen guk, nahi inoetzat etorri kreditu aldaketan ontan beste aldaketa bat ekien nahi aldan, ez aldan, inok ez ditezan. Egize da, Jose Joakin, bere garaxen osek ezkau ituala, gu bere garaxen ezan ginean osek ez ginu zela sartuko, berriz ez aiz etorri, osek sartzen nahi tukela, hemen ez ditukela nahi sartzie, eta abar. Orduan, aurkeztu zan, egize da, aurkezteako pixki berandu, baina egun balenu hori zeuekin egon itzela ezateko ze kreditu aldaketa geneuken, askotan geure azkeneko momentu nibiltze alako. Ez dut uste, eta onja azier zurekin hasiko naiz, ez dut uste reviste hori autokonplazentzi reviste badanik, baizik eta kontuk emate eta herrixe informatze ariketa bat dala iruitzezat, porque parte hartzie informaziotik aztea. Eta gaur egunien, bai, berrizek atatzeiteu, zare sozialetan jartzeiteu, prentzi ere ibiltze deu, baina momentu hontan iruitzezat herrire iristeko moduik egokine eta dana iaiatzeko egokine papela segitzeula izeten. Eta reviste horrekin guk intentatze deuna da informatzie eta baite kontuk ematie, porque zasau ginen hemen agintaldi plan bat egin, baina bueno, etzan izen posible danon hartin agintaldi plan bat eikie, eta orduan udar gobernu plan bat ingendun, eta plan horren kontuk emate jau bate. Noaino aiau gehan eta noaino ez gehan aiau. Eixe da, han azaldu iteiela amenoin kreditu aldaketak jartzeit egun partidak, bai, baina eski esanetan bezala, hemen partide batzuia jarrike zeuden. Eta partide hosekin lanina eginen, eta batzorde danetan esplikau deu nola dauden proiektu danak. Asko kostatzala atatzi aurrea gauzek? Bai, ez detu kauko, baina ez detu uste danik gobernueiteko erabat, izen leike, ez dakit, ez dena izartzi hor. Arrazoi emateizut, kosta hori zaizkula gauzek adiatzie. Arrazoi ez dizuten ematen da, informatzen, danin informatze deula. Eta proiektu nola dijusten eta nola ez dijusten, dakiunin esan eke deula. Eta gaur ona, hau baldimakarreu, dala, lehene jarritxe zauden partide batzuk, baino jarritxeie, eta ondikene azteke daude eta egikaritzeke daude, baino partidi jarritxea hori etxin nahi dalako, baino gaur esan leike deuna da, ikastolako eguzki plakan proiektue bukatute daula, proiektu einde daula, eta ja lizitatzea eta berdala. Baina ja proiektu einde dao. Jarri genduenin partidie proiektue etxeke zauen. Oin proiektu einde dao. Berdeguneko proiektu bai aspaldi ingendun. Eta sasau ginen lehenu oiten, baina bueno, beste lantasun batzuk zeudelako atzin lagendun. Neetzat iruitzen txarra proiektu keinde ukitzie, baina gero berriz egunera hauen berbaldi mai ere. Porque diru laguntzak ertetze benin proiektu inde baldi maukezu, pauzo asko inde dauzketzu. Aurtengo aurrekontutan, adostu berra eukigendun aurrekontu hoxetan, partide hori jarri egin gendun. Gertatzena da, oin egikaritzen hasi geanin, bueno, bulego teknikui esantzikon hori aurrea mati nahi dela, eta 2008 zan, eta 2008 ona, kostik iso indie, eta oin gexo kostatzea ikie, bale? Orduan, pixke gexo jartzea guez, bueno, gexo jartzea guez, hori aurrea manalizeteko. Oin, adostute zauen, partide hori jarritxe zauelako eta etxin nahi gendulako. Orduan, eta oposizizun partidak eta ez, nik uste aldeun dana sasatze gehala egin. Gauze asko daudela baite, geu jarri genitunak, hause da ejemplo bat, berdegunina da ejemplo bat, hori guk zartu gendun aurrekontutan. Eta betu noiz aigean baite ekartzen. Aigea ekartzen, zuekin adostu gendunak ontsa aigeala ekartzen? Bai, ontsa aigea.
Eta beste batzuk adostekeiek die, berrak ikusi dilako eta jarri egin berdilako. Baina komunenare ekarri deu, noiz ekarri deu? Bueno, kostauzaku baite Gipuzkoako urakekin puntuk zehazti, zenbakisek atatzi, zenba kostauko zakun, kokapenak. Azkarro itien nahiko litzekela, baite nike. Nahitxun unike hau ekainin ekarri banun, baina ezke ez nahi zai hau zenbakisek eukitzea ekainin ekarri alizeteko. Ezkeitakin, geure zailtasunek eukiditeu, zeatik, bertako bizilagunek hemen eukiditeulako, eta bertako bizilagunek hemen eukiditeu, geu juntau geha baita erabiltzailikin, bizilagunekin, proiektu egin dezeuen, proiektuk zaratiatiken badauke txosten gehigarri bat, hori batzordine erabak ikusi zan, bagarrikoin, proiektu atatzeko, teknikuke ez dauzke gun nahiko genituzken aine, kontrataure ezin deuen gun nahiko genituzken aine. Orduan, bajake bauzkeu, jendie june intzaku, berrisek etorri die, gauze asko daude. Udal gobernuei botatzen nahi zozula kulpie? Bota kulpie udal gobernuei. Baina nik uste faktore asko entzaizkula hemen, eta gaur ekarri diteun kreditu aldaketa hauek, askok, danak ez ezateatiken, proiektue bukaute dauke beia, ozenbaki realak behintzet badauzkeu, eta epe motxin martxan jartzeko morukuk izango litzezke. Orduan, ekarri diteu, ekarri leiketeu nien. Lehenuo, nahiko nuke nike, lehenuo ekartzie, baino ezin. Orduan, ez detuzte, egin deununek, udal gobernu honik egin dunik bere izketie, hau ez hau pozizuk ezkauzian, eta hau ez hau ingo, ez. Beitzek jaunin ze partida dauden, nik ja partidak aurrekontun baldima daude, udal honen aur partidak die. Jaz nahiz azten beitzen, hau nundi datorren eta nundik ez datorren. Udal honen partidak die, eta nahi gustatzezat, aldetan geixena udal honen partidak ejekutatzie. Beitzeke nundik sartu den eta nundik ez dan sartu. Eta nik ustet, ejemplo batzuk ekarri ditzutela. Berdeguninare ekartzi eukileikenun, lehenu oiten hazi, ez izen deu hazi, ekarri deu, egin diu benien, eta batzutan, topatzegea, zailtasunekin, zemakisek lortu alizeteko, baina nik ustet, transparentziozuz batzordetan, esplikatzeik eula danak. Orduan, iskutau, ez dut uste ezerreite deunik. Orduan, momentu ontxe iritsizako, eta horreatik ekarri duen. Zagi, bat ematek, zeuzen nahi baldin mau erantzun, janire ez, Jose Joaquin? Gu hemen gure kreditu aldaketa gukarri gendunin, parte hartze teknikai bat obertzala udaletxin esanez eta AEK-ko lokalak eta beste lokal batzuk hartez aztertu berko litzekela baite zeako, gure egoiliarrak egoitzatik behintzet multzo bat albazan bakatzeko, zuek garbi izantzen duten, zuen lehentasun etzala gaur egunin, eta horreati ez gehiagun zuena berriz, baina esatezu ez gehiagun, baina hemen ipintzeu argite garbi, behandu neare, urrungo horrekontutan berriz ekarriko joula, eta bat aldea saltzean, da bazte gatxun, eta horregi zeikula. Baina, gu haigia, beti bezala latan, askotan ezatezu eta jarruteula, baina, alaxe jardun gau, guzti gure inkizunetako bat hoxi dela, eta jarrakituko dugu lan hortan. Eta zaion. Ezkarrak asko Jose Joaquin, azier bai? Bakarrik izan, bazterketi ondano ez proposamenana irakurketa subjetiboa da, hori interpretazioen arabera, baina bada erreala eta oposizioen gauden aldetiken tokatzezagula jarripena ikie proiektu eman dino ez, eta guretzat errealitatea urte honetan ez dela dauzatu eta horiak egiten duen kritika politikoa. Zondo azier, eta nik esangot errekerre guk lanin zeiuko deula, gauz askokin lanin nahi gehala, baina batzutan nik usteet gauze geixena transparentziz ezate deula, beste batzutan gauzek beitzen egon berrizetea eta gauzatute daudenin ezatekeu, baina gure bagaude elkarte danakin harremanetan, gurire aiatze zaizku eskaerak, AEK jarri dezu ejemplo bezala, eta esan AEK-akin lanin nahi gehala behasen eskaera bat aiauzakulako. Orduan, nik beti ezatet lanin zeiuko deu, nahi baino motelo aiatzegea gauze askota, baina, aiatzegea nin, gaur bezala, bani postu ikeraiz. Orduan, hori esan da, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozka? Abstentzioa? Kontra ez dao? Unai, emaitza? Aldeko botoak, EAJ, EH Bildu eta Azkoitiagai. Abstentzioa, PS. Beraz, onartuta. Ezkarrek asko, Unai. Bosgarrengo puntua pasatzegea.
2025ko aurrekontua exekutatzeko udal arauaren aldaketa onartzea, aurrekontu parte hartzaileetako berme batzordeko kideen ordainketa arautzea. Bueno, dakizuten bezala, 2025 300.000 euro jarri diteu, herritarrak parte hartzeko zertan gaztago, aurrekontu parte hartzaileek deitzeana. Orduan, prozesu horren baitan, aholkularitza bat dabil gurekin hontan launtzen, berme batzorde bat osau da. Berme batzorde hori da, pixket, irizpide batzun arabera, bozketa fasea, pasaukoien proiektuek aukerauko ituna. Berme batzorde hori hauzaz osau da. Hau da, sorteo bat eintzan, leku desberdinetan bizidan jendie, edade desberdinek, perfil desberdinek hartute, idazkaritzakin eintzana, eta sorte horren baitan, tokauziko nahi kartak bialdu zaizko be, eta borondatez esan debe baietz, berme batzorde hortan parte hartzia. Beste herrixetane, egin diolakuk, eta aholkularitza honek esate ziun, jende honi, egiala eskatzen, bere interes propisotik aratago, herrireko prozesu baten parte hartzeko eskatzen, eta ez gehi bilera konkretu batean juteko esaten, baizik eta 3-4 bilerata juteko parte hartzen esaten egea. Eta holakutan, ondo egongo litzekela, naiz eta, egixe da, beste parte arte batzutan da, bukaeran, detaile batzuk eman izen dien eta abar, ondo egongo litzekela igual, ordainsari bat ematie. Ordainsari hori emateko, administrazioan gaudenez, nahiko zailtasun tekniko juridiko ikustezan ordainsari hori ordaindu ahal izatie. Eta hortako, bide bat topau da, eta da urtero aurrekontukin batea, udal araua da aurrekontue ejekutatzeko araue. Ikustezan zirrikitu bat, udal arau hortan sartzen maldimagen dun, horrelako prozesu batin parte hartze zebenai, saioko ordaindu ingo ginola, horrekin behintzet babes juridiko bat geneukela, olako prozesutan parte hartze zebenai ordaindu ahal izeteko. Momentu hontan jarri da saio bakoitzeko 40 euro jarri da, baino ez da erozein parte hartze prozesutako. Osea, batzutan badakiu gai konkretu bat danin, interesa da honin gai horrekiko, jende handana bat etortzeala, ez geha olako parte hartze prozesuta zitzeiten naiz. Osea, ez geha olako prozesuta zitzeiten nahi, eta ez dauket derri hor parte hartzekun arezei, hemen aurrekontu parte hartzailin arezei izenik. Baizik eta, ikuspuntu orokor bat eta herri osureko dan prozesutan berme batzordea otzein, o beste erabatea otzein, ikusi ezke olako prozesutan parte hartzeko jendiei aliziente txiki jarri bertzakola bilerata etortzeko, eta bilerata etortzeko baino gehiago parte hartzeko, eta zerisontasun batekin parte hartzeko, biri etopau da, eta hoxe da proposatzeuna. Udal araue aldatzie, eta udal arauen partaidetzako prozesuetan parte berme batzorde olako izenakin asaltzean prozesutan parte hartze benkidiei, ordaindu ahal izetie. Orduan, ez dakit honen ingurun, Anire? Berme batzordeko kidien lanai ordainsari txiki bat ezartzi berrezko edala uste deu, herritarren partaietza prozesuek hobetzeko eta beren Lanketa bat ez dela, zuk izan da bezala zozketa baten ondorixoz aukera hau egiten dila, eta horretxate irutzago gurire bidezku dala ordainketa goitia. Eskarrik asko, Asier? Aurrekontu parte hartzaile ingurun, ariketa kolektiboa burtu da, proposamen ugari eta eragustiteko jasoiez, eta guri garrantzitsu irutzagu herritarran parte hartze ariketa kolektibo herritarra hau egitea, eta herritarren nase gentzutia. Azken urtetan gero eta herritarren partetik instituziokiko desafekzio urruntze gero eta gehiago ematen nahi da, eta askoitiarrak politika erakartzeko neurrisek eskaintzi beharrezko irutzegu. Zentzu hortan, parte hartze bermatzeko modu berritzaileek aurkituz. Berme batzorde parte hartzeko konpromiso hartu den kidei, gure esker ona azaldu nahi dugu,
hurrengo aste hilabetetan esku hartin izango dituzten proposamena egokienak erabakitzeko lanetan sorte hona opa, eta prozentsun zehar ikasitako osatzeko aukera izan dezaten. Zentzu hortan, arau aldaketik babeste dugu eta partaidei ordainsari emati egoki ikuste dugu. Bai, esku oskako. Eskerrik asko Asier eta aurratu intzea, eta nike bat eiket ez, eskerrak eman, parte hartzen nahi dien danai, aber ikisi eite ben, ondo pasatze ben, eta ez dauko lan erreza, baina bueno, aber probetxozku dan, eta ondo jutezako ben, ez? Orduan, hau esan da, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozka? Aho batez, onartute. Seigarrengo puntue daukeu, Azkoitiko arau subsidiaretako 26 oinartxo esparruan plan partzialaren laugarren aldaketaren behin betiko onespena. Bueno, hemen hirugarren aldaketire ingendun, biharrengo kategoriko aktibidadiek aiga esaten oinartxo industrialdean dauzken pabeioietan ze tipotako aktibidadiek eon leikeben albidetzeula eta hori plan partzialin idatzi joteala. Orduan, lehen urtin usteten gendula, aurrekun ingo gendun, hirugarren aldaketie, eta orduan, zerbizizuketa ematie albidetu gendun, eta bain, lehenengo kategoriko enpresak bertan aktibidade bat eukitzie ahalbidetze deu. Bai esan, lehenengo kategoriko enpresak horra ahalbidetzeko ingurumen baimena berdala, eta jendaurri neon da dana, ingurumen baimenare badaukeu, eta izango litzeke olako aktibidadik oinartxoko industriagunin ahalbidetu ingo lituzkela aldaketa honek. Ez dakit, batek honi buruz osateko, janire ez, Jose Joakin? Odana emateu grafenea enpresak eremu hortan, toki hortan behintzet enpresi jartzeko naxe, gogue, azaldu zulako izendala, eta udalin ez dio, inoge esan behintzet herritarrantzat arrisku berezik izango guenik. Dana dala hor sarrera batin irakurri goizueton testutxo bat letu gendun. Aldaketaren helburua plan partzialean hasiera batean aurre ikusitako industria erabilerak laugarren kategoriako industria motetara zabaltzea litzateke. Jarduera bereziak dira halakoak, arriskutsuak, kaltegarriak edo osasungaitzak direlako. Hauetik Jaurlaritzako txostenin agertzin azalpen batzuk eta guk hori letutekeo errespeto pixket eman ziu, behintzek guri behintzet. Bestalde, nahiko justifikaute da holare ikusi gendun, txostera dana letute, neurri asko hartu beharko hielare ipintze be, eta, ingurumen adierazpen estrategiko oniritzise eman dixola ikusite Jaurlaritzak, eta esperota txosten hori letute geho, guk aparteko eragozpenik ez ikusite, hemen esan ditugun, ze hau edana, neurri hau edana hartuko hiela, ala espero du bintzet, gure oniritzise emango xeula. Eskerrik asko, Asier? Bai, guk batzordin bai eskuzen genuen, hasi que bai esku izu. Bai, egin dezun relatu ala da, eta horra saltzeienak ala die, baina zeuk esan dezun bezala, ingurumen baimena badao, momentuz aktibidade eskaeraik ez dao, baina garbi euki, aktibidade eskaeri eskatzean nien, laugarrengo kategorikuei legik eskatze zaizkon, betekizun danak eskauko zaizkola, eta nik uste hor segurtasun osun jartzeko moroko aktibidadiek jartzi izango litzekela. Eta iruditzezat, ondiken pabeioie badaude utzik, eta aktibidadiek zemat eta gexo beti izan dedun bezala legin barrun, eta legik eskatzeiun betekizun danak beteta, albidetu inberko genituzkela. Orduan, hauxe da bozketa jartze duna. Aldeko bozka? Aho batez, onartuta. Zazpiarrena daukeu, Azkoitiko klimaren eta energia iraunkorraren aldeko plana behin betiko onartzea. Energi eta klima eta energi iraunkorran aldeko plan bat egin deu, lehenengo diagnostiko bat egin genuen, eta horren ondorixoz plan bat egin da. Legik esate ju, gure tamainako udaletxea itokatzezako bela olako plan bat eukitzie, eta horire aholkularitza bat kontrataute, martxan jarri gendun, eta plana egin diube. Beti ezatetan bezala, plana aurreikuspen bat da. Plan horrek ez du nahi esan
hortiken kanpo beste zerrestan ikingo. Seguru nao, hortiken kanpore ertengo bela gauzek etekuk, eta baino, bestela, gidalerro bat da, ekintzaz betetako gidalerro bat, eta orduan, bai teknikuk eta bai politikuke, pixket lagungarri izango deula klima eta energi transizio honen aurrien. Lanketie politikokire egin da, adostasune lortu zan, bere ekintza plan hori zehazteako garaxen, eta, teknikoki lehenu hona izan, plenoa ekartzie, baina kasu hontan politikuk izen geha, hau luzatu deunak, teknikuk aspaldi zauke plenoa ekartzeko. Orduan, batzutan batzuatik eta beste batzutan beste batzuatiken, baina, gauzek luza hoiteiela. Eta, oindakarreu, zakit, zauz ezateko daukezuten, nola ez, behin onartze deunien, webgunien jarri egingo deu, eskuragarri eukiko, nahi dunak irakurri alizeteko. Janire? Bai, plana onartzi berrezko da legiek eskatzeulako, plan honek ekintza zehatzak eta jarraipen argixe du, ana komentadun bezala, eta gure ustez klima aldaketai aurre egiteko urratz garrantzitsu bada, beraz alde bozkako du. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Bai, legin arabera 2030 urteako berotasun efektun gazen emedixuk, euneko 45 jatxi beharko inituzke 2005 hartute erreferentzi bezala. Urte hortan, 2030-in, udalan energi konsumure euneko 85 eta 2050 behire berriz, euneko 60 bakatzi etokatzeako, hori 2018 hartute erreferentzi bezala. Bestaldetik, azken egun hauetan meintzate komunikabideetan Euskadiko industriek 6.000 megawattixo geixo behar ditula eta holagu haitzen nahi geha, eta bi alderdi politiko bozkauenak balentrio gesta hori lortu izena harro ikusi ditugu. Guri energi garbixek, energi fosilen tokixe hartuko debela sinistie, geuta geixo kostatzen izaku, planak plan, kontsumo jetxierie ez deulago inundi inua ikusten, eta kontra, oine geixo berdeula esaten nahi zaizkulako. Eta ez dixo inoiri haitu esaten, zarien zartuko egin 6.000 o 4.000 uste dila azkenin megabatixo hauek energi fosilen konsumue jatxi berko luke benik. Gure herrire etorrite plan bat osau dugu guke gure ekarpenak egiteko tarti izen dugu eta indit jau, eta gure oniritzi emango xau. Hori bai, plana ondo daola irutizako, baina asmo hondiku doala, hau da, dola azatea, oso ambiziozua, baina udal bilkura hontan gaudena guzti badakigula hemen jarri joan ekintza burutzeko ez daukegula gaur egunin nahiko baliabide, eta beraz planak plan idatziteko ekintza burutzeko balixoz pau ez guzola bide honetik. Eskerrik asko, Jose Joaquin, Asier. Bai, alderdi danon artin adostu dugu, eta hori guk balorien jartze dugu. Gure ustez urra txiki bada, baina ezin dugu hemen gelditu. Eta atzerapenakin iritsi baldin maga ere, negixe baita, eta janire esan du bezala, 2008-ako instituzioek klima eta energi plana egin deuki behar genula, eta zentzu hortan berandu gailtzala. Berandu gailtza Joakinek esan du bezala, 2008-ako eguneko 45 ego jaitxieria bermo berdalako, eta 2050-ako CO2 isurketen zero emisioa. Izugarrizko erronka baten aurrin gaude, eta urrun gaude helburuk betetzetik. Klima aldaketa buruzko gobernu arteko panelak azkenengo informetan esan du lurraren berotze maila 1,5 iritsi garela, eta gizakixok inoiz eukideun erronkaik handienetako baten aurrin gauda. Bitartin ikuste dugu Trump eta bere aliatuk klima aldaketa behorire ukaute bela, eta munduko estatu boteretsuk erregai fosilen aldeko apustu egiten zehitze bela. Eta azkenengo hilabetetan ikusi du baita Europar Batasunak Amerikako estatu batuekin egin duen akordixua, ia Van der Leyenen eskutik Europar Batasuna Amerikako estatu batuen kolonia batia bihurtuz. Lotzagarri zirutza hori. Eta esan gaur egun onartu den klima eta energipana urratz txiki badala, baina ez dela nahikoa. Eta gure iritziz urratzen du eman berdila, bai berotei efektu gazen emisioen ingurun, elementu kalteberak identifikatzen, herri mailako plangintza eta udal ordenatzetan egin daitezken aldaketa egiten,
bestetik esan inbertsio gehiago berdala, eta bueno, plana alkarrekin bildu gehanin eta eztabaida deunin atea dien bezala, guretzat berrezko da energi bulegue pintzie, kontzientziazio lantzeko, eguzki plakak ipintzie, energi hidroelektriku neukera aztertzia, eta guzti hauek politika mitigazio eta adaptazio politiko eta bultzatuz. Zentzu hortan, esan bezala, inbertsizio gehiago ikie berrezko da, eta zinezte dugu hemen urratzak eman berra hola, eta guke ekarpena ite jarriko dugu, eta planai jarraipena ite. Eta zentzu hortan, guke bai esku bozkako dugu. Ezkerrik asko, Asier. Bueno, danakin bat eiet. Baina, nola energize tokatzezagun eta energi planakin egian hitzeken, hemen inbertsizio gehiago berda. Gero hurrengo punto bat izango balit, hane inbertsio gehiago berda. Orduan bukaeran, danin berda gehiago, baina gure baliabidik mugau edie. Egixe da, munduko egoerie zukein dezun erretatukin bat eket, zora omen bat da, baina gure askotxire etorri gaitezen. Eta gure askotxisen, 2008 euki bergenduna, otabostin behintzet lortu deu, planan bat eukitzie. Udal honek baliabide mugau dauzkeu, udaldanok dauzkeu, baliabide mugauek eta aukeratzie tokatzea. Eta zoritxarrez, ez daukeu hau bakarrik. Nik honi dedikatzie bakarriken eukiko banuke, seguru, ekintza plan hori burutuko gendula, baina una bakarri jarriko gaineke. Baina, klaro, gaur egixe da, baina kreditu aldaketa dauzkeu, proiektuk aurrea mati nahi dauzkeu, planak legik iruitzezat geruta geixo dauzkeula, eta legedanak betetzi ere berandu gatozona, eta beste batzutare berandu aiauko gea, eta ikusiko du 2008 nahiko urruti badao, gaur egunin dauzkeun aldaketakin, baina, aldeun neurrixen behintzet, betetzen nahi deu jutie dauzkeun betekizun danak. Orduan, eukin bergenun plan hau, eta hori badaukeu. Gidalerro bat izengoa, nike bat eket, hau dana betetzeko baliabidie guztaki daukeun, baina ezki hau bezala beste planak eta beste proiektu danak. Orduan, tokauko zakua amendike, importantenak erabakitzie. Energibulegue, bai, baina horrek eztabaida bat berdu, herri bakoitze bere energibulegu berdu, eskualde mailako energibulego berdeu, hor gauza asko daola iruitzezat hitzeiteko baite, porque herri bakoitzek danetik ezin deu euki. Ulertzet, herritarrak dana gertu nahi debela eta dana ondun nahi debela. Hori ulertu leiket. Baina ez da baliabideik, ez da administrazio publikoik hori dana sosten gauko unik. Ezke bestela, hasi berko deu, zergak isotzen eta tazak isotzen. Eta hori ere ez dituzte herritarrak nahiko luke benik. Orduan, horrek ilibrizu topa hauin berda, lehentasuneke hartu inberdie, hortako gaude politikuk, erabakisek hartzeko, ez deu bateingo batzutan guretzat lehen etxide berdien proiektuk hauek aldien ala ez dien, lehen kreditu aldaketan ikusi da, batzuntzako badaude proiektu batzuk ez genituzkena lehen etxiber, guretzat lehen etxiberrekuk ziren, baina hori tokatzezako ikie, erabakisek hartzie, nik dakerrabi dauket baite, danan guztokure nola ez deun hartuko, arriskau inberda, eta aldan gexenakin azmau. Orduan, hortiken aurrea, badakarreu ja plan hau onartzeko, eta, eukiko deu, eta urratxak emateko balisoko ju. Eta eman deizteun urratxak. Geure askoiti txikitik azite, ke txikitik hazi berdala haundixere zehaiteko, betetzeko, baina la da xeun handio xei, naiz da gurire eragine eke juen anartzeien erabakisek. Orduan, beraz, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozka, hau batez, onartute. Zortziarrengo puntu da, 2004 urteko plan finanzieroaren emaitzen urteko txosten laburtuaren berri ematea, eta 9. da, 2025ko ekitaldiari dagokion kontrol finanzieroko urteko planaren berri ematea. Zan detain beste lege dauzkeula, hau beste lege baten ondorixue da. Kasu hontan, kontu hartzaietza zailei eragiteson lege bat dao, nun, esate jubeen, plan finanzieruen inberdela urtero, baina da pixket ez plan finanziero bat nola finantziauko gean, baizik eta emateikeun pauzuek, egoki emateikeun, ala ez diteun ematen, eta tramitazio administratibue ondo aldeun, ala ez deun ematen plan bat. Orduan, urtero ekartze deu, aurreko urteko plana nola jundan, eta urten dakar, eta gero
baite ekartze deu, 2008ko ze aurre ikustean. Orduan, berri ematie da, beste alderdixoi plan honen berri emantzatzute, kontu hartzaik batzordin esplikau zitun, orduan, dokumentue hor dao, eta geixo berko balitz, udaletxin dao. Bale? Orduan, hori esan da, 10. puntua pasatzegea, aurrekontuari buruzko informazioa, hau hieroku da baite, bialtze zatzute irailea nola dijun, aurrekontun ejekuzizue, kapitulozka bialtze zatzute, eta horre, beti ezatetan bezala, edo zen zalantzan aurrien, atiek irikitea. Eta 11. puntu eta azkenea pasatzegea, galderreguak. Janire zerbait izateko, ez, Jose Joaquin, bai. Gu azkeneko antolakuntza bat ordin gabetu genuen, baina hondik herritarrak udaletik biderauteko inkesta bat etxe nahi dila esaten etortze zaizku, eta, esan duten garbi udaletik inkestie ez dela biderau, hori argi lazen duten, baina, ekitaldi hau da, pleno hau, herritardanak eta ikuste gela eta jakinde, berrize kontu hau argitzien nahiko genuke hemen, eta nola ez bilduk, ez da pesek eta guke esan genduen, ez gendula guke inorre kontrata gontako, ondi goeto, jakin, eta esatin nahiko bazen duke, lehen osan dezun bezala danatik informatzea gaitu zuela esan dezu, eta jakingo bazen duke eta esan nahiko bazen duke, esan da bezala, nondi bultzau dudan, no zango bazen dut, hartara danok argi xokiko genuke, eta baita herritarrak, nondi bultzau da, nondi datorren inkesta du. Nik erantzungo izut batzordin esan izuna. Udalak ez dauke inkesta horrekin ze ikusirik. Eta hemen ez tokatzen beste ez errezatie. Azier, zehose, ez. Nik bukatzeko, udal oso honen oiku bilkura honi amaieri emateko Antonio Oteiza gogorabiez nahiko nixoke ematie itxierie. 89 urtekin, abuztun agurtu genuen Madrilen, hain famaue izendan margolai eta eskultore hau. Eta nola ez, misiolaix ere bai, eta fraile kaputxinure bai. Zentzudanetan zan artistie. Herri hau, asko estimatzezun eta maitezun. Jatorrixe, etxie, bazarrixe, haurtzarue, izarraitz, ezentzixe, zentipen hoxet danak esnatzezizkon gure herrixek, ala esatezun, eta alaxe esatezin neurire. Gutako danon bizitzen, harremanak die sostengatzen gaituenak, bizitzin aldamaxuk, eta herri batenak ebai. Herri baten nortasune hartu emanak eraikitze be. Modu bateko eo beste bateko hartu hemen ipie arteike ez dao. Obrie eukiko genuke, baino mezuik eta interakzixoik ez. Antonio Oteizak herri honi ongietorri, obrie, eskulturie, oparitzez gain, mezu bate oparitu diu. Azkoitiko herrixen, etorkizunen, irudixe izengoa bere obrie. Herri honen etorkizunin sinistezulako. Horitxi esan zin beharek Madridea indeko bisite baten, eta horitxi da utzi diun ondarie. Eskulturik etorkizune irudikatzeu. Eta iraganare bai ez ezik, porque bere mistiziz beharek beti aurrea beitzek ontzo ondozak iselako. Momentu hontan, obrie brontzin eken nahi die. Eta dana ondo bidin, azarun bere tokixe emango show, tamalez bea ikustea ez da eiauko, herriguneko zarreran izengoa intxausti jaure gisen onduen. Eta gure nase izango litzeke behintzet, egun hori aprobetxauko deu, obra hori jartze deun egun hori, aprobetxako deu Antonio Oteizaire omenalditxo bat etxeko. Bere anasek, Jorgek, pilotalekukin batea, balda plazan daon batarrabi utzi ziun, eta oin, Antoniok ongietorri utziko ju. Bi anasen obrie, rekta berdinin eukiko jau. Bat hasieran eta besti bukaeran. Eta hoxe da, herria honekin, horrekin erakuste jube, behosek amen zaukeben, herri honekin zaukeben loturie. Antoniontzako zortzi esan importantiari, zortzi gustatzezikon, eta zortze momentu hortan horrek zortze zixona. Gero zeitezun obra horrekin, ihuel izetezikon. Beharek ez daki, zemat obra dauken erreal haute. Porque behari gustatzezikon ekie, eta gero ja behin eitezunin,
eman da mordu euke. Orduan, guk ordie, behari inporta ezarren, guk nahi deu, bere legaue babestie, zabaltzie eta iraunkorrekie, eta horreatiken ipiniko deu amenez, asko itxixen, beak zauken espiritualtasunek bere izaerik eta bere abenturezenak presentzixe izan da zen gure herri hontan. Bai oin eta baite gero. Orduan, balixo da esela oroitzapen honek, hilozteko eskertza bezala eta goian bego. Orduan hau esan da, bukaeri ematexot gaurko ohiko bilkuriei.